Asteazkenean urriaren 31an, Udagoieneko Ostera Kultur Zirkuitoaren 13. edizioa aurkeztuko dute Bilbon. Bertan izan dira, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara zuzendari nagusia, Mirendo Baran, Topagune Euskara Elkarteen Federazioko zuzendaria, Jasone Mendizabal, Topaguneko kidea Aritz Eskandon, eta BBK Fundazioko zuzendaria Gorka Martinez. Udagoieneko Osterak euskarazko produkzioa hurbiltzen du Bizkaiko antzokietara. Aisialdian, euskaraz gozatzeko aukera eskaini nahi du, eta horretarako hartzaile guztiengana heltzeko moduko programazioa eskaintzen du. Aurten, azaroaren 2an hasiko da Elorrion, eta azaroaren 30 arte luzatuko da. 6 emanaldi izango dira denera, eta euskarazko formatu handiko ikuskizunen aukera zabala eskainiko du programak, ondorengo herrietan. Elorrion, Zaian, Bilbon, Igorren, Leioan eta Muskizen. Mirendo Banan Bizkaiko Foru Aldundiaren euskara zuzendariak adierazi duenez, Aldundiak apustu handia egin du proiektu honen alde. Izan ere, foru erakundearen ustez, aisialdiaren esparrua da euskarak irabazi behar duen esparrurik garrantzitsuena.